Endaian, Maulen, Iruñan, Zailan, Laudion, zein Arrasaten, gure herrien ahots guztiak, bilduak irrintzi baten, naiz eta goitik segitzen duten, beti ezetza esaten, naiz eta segi Madrileraino, izketara eramaten, segi dezagun irudimenez, ametsei forma ematen. Baina nahikoa da. Eta hori ez diogu guk bakarrik. Gu azken batean epaitegi politiko bateko loteria makabroak ipini gaitu auzi honetako bankiloan. Udalbiltza bera aske izan behar dala, absoluzioa dala epai posible bakarra, eta instituzio demokratikoak sortu eta garatzeko eskubidea errespetatu egin behar dala. Hori diogu, baina ez guk bakarrik. Azken hilabete luze eta benetan intentsoetan, horixe bera adierazi dute Euskal Herriko jendartearen gehiengoak eta bere ordezkariek. Adibidez, 2000-tik gora udal hautetsi eta hautetsi ohi sinatu dute udalbiltzaren kontrako auzia salatzen duen manifestua. Testu hori iritsi da jadanik Europako Parlamentura. Aste honetan bertan, 12 parlamentariz osatutako taldeak galdera luzatu dute bertan, auzi honen gainean azalpenak eskatuz eta epaiketa hau egiteak dakarren eskubide urraketa nabarmenduz. Eta testu hori bera iritsiko da, eramango dugu Nazio Batuen erakundera ere. Ez gaude bakarrik. Oso argi geratzen ari da, iritzi publikoaren gehiengo zabal bat dela uste duena epaiketa hau ez zela egin ere egin behar. Lan instituzional demokratikoa bakean eta lasai egitea oinarrizko kontua dela eta ez delitua. Iritzi hori erakusten jarraitu behar dugu guk. Indarrak batzen jarraitu behar dugu guk. Gaur hemen egin dugun bezalaxe. Diferentzian konturatu barik, biltzen gaituenakin erreparatuta aurrera egin behar dugu. Udalbiltza ez dago bakarrik, Euskal Herria ez dago bakarrik. Inoiz ez da bidea erraza izan Euskaldunontzat. Gure etorkizuna modu libre eta demokratikoan erabaki ahal izatea, geure instituzioak sortu eta garatu ahal izatea, horixe besterik ez dugu eskatzen. Horixe baino ez, horixe guztia. Jarraitu dezagun ba, hori lortzeko bideak zabaltzen, Euskal